Ziur nago, zuetako askok kanpoan ikastea erabakitzen duzuela gurasoen etxetik alde egitearren. Baina, benetan, esaten duten bezain ondo bizi aldira ikasleak etxetik kanpo. Guraso batzuek ez dute euren seme-alabak pisu batean bakarrik bizitzea nahi izaten. Halere, nire ustez ikasle askok nahiago dute egoitzetara joan. Hartara, ez baitute etxeko lanik egin behar. Kontu honen inguruko goraberak argitzen saiatuko naiz. Hemen gaude banatutak, mutilak eta neskak, pisuka. Dia lehenengo lau pisua dira, neskenak, ez mutilena? Bigarrengotik, laugarrengora, eta bosgarrenetik gora, deia nesken pisuak. Baina, bueno, gero, ez da arazorik batetik bestea pasatzeko. Gure lan bakarra egitekotan da, oie egitea. Egiten duna. Goizean, o gauean, o justo lota sartzeko, o... Etxetik kanpo ostegunak aprobetxatzen ditugu hemen. Lehenengo astea dia pixka atxeden hartzeko. Kasi eta parandan arteko ekilibrua bilatu. Iraila pasata gero, zerbait berko da. Gaina iraian azterketak eukita gero, ziren pixka da zeitasunez. Eta ostegunetan jende asko parranda ez duna barkatzen. Gaina ordutegi aldetik mugarik ez dakagun, ez kolegia dago goita logro direkta. Kolegian mutilatan eska dauden, ez dut esango nahiko horret, baina bai sortzen dira. Pareja urtero sortzetat bikote bat, baino gehiago kolegian. Bikoteak eta bikoteak aparte rolitos de una noche de pillada. Nik ere, ikasle izan egin dut. Kolegio irian zen bada, 80.000 peseta? Bai. Leia betu, zonda marandama, bostola izango da. Kolegian ondo bizia, ez? Ni primera. Bakarrik, dakaun ordutegi finko bakarra da jatorduena, osea, nahi egun guztia egiten dugu. Gainera, pisura jotekotan izango litzake beste esperientzia bat, probatzeko baino ez galerazpeni dakagundako edo ez bizera Pisura jotekotan hori, probatu. Niri bai gustatuko litzaidakela ikasle pisu batean nola bizi diren ikustea. Esan eta egin, orantxe bertan noa ikasle batzuen pisura. Ea zer moduz moldatzen diren hauek. Hemen nik damarret demora gehiena, 5 geha pixo, baina oain momentu enten 3 aurrengo hasten da bat, eta beste praktiketan dago, eta nik aurtengo 3. urte izango dut. Ni bigarrena, nen urtean tontzala eta hori. Eta horten hemen jarraitzutela eta esken urtea. Baina horten lehen urtea zaila. Oingo 3. egune da pixo baten naula. Normalite dugu, azpian, bakoitzak egin beharra bezala, batek biek ititu erosketak, beste batek sukaldira bizte, beste batek komedoria, beste batek komuna, normale. Bateko zinatzen baldin bado, gero beste batek egatzen dugu, hemen, ez da dugu behik, ez duten dugu. Sistema hona da, gaina, ala dana banauta agatzen da, eta ez da binongo arazik egiten. Danetik egiten da. Danetik ikastu egiten da. Parrandak, egin nahi izan ezkeo aukera bada ben parrandak egiteko, ostegunetan, da... Gero okerrena hurrengo gaizen klaseak markala. Pisua norbenketa, ura eta gasa eta ez telefonoa eta nomen zen. Eta ero garraio lan, tilabetan 10.000, ez da, funda etorreitea.
Hogeita metro examen hartu behar duzula, Hogeita hamabost euro. Egoitza batera joaten banaiz, 110.000 peseta kostatuko zait. Eta pixu batean sartzen banaiz berriz, nahiz eta neuk egin behar etxeko lan guztiak, 35.000 peseta. Argi dago diru mordoa beharko dudala, beraz lehen bailen lana topatzen hasiko naiz.